Erakusketa da pixka bat, nire sorkuntza ibilbidean sortu diren piezan inguruan. Pieza gehiena dira material ezberdinen elkarketa bat edo erabiltzen ditut egurra, animalien ilea, oso interesgarria iruditzen zaidala, telak eta burdina, porlana. Azkeneko lanetan, bai murgildu naizela pixka bat teknologia zaharretan. Artile gordinetik, hasi naiz aria egiten, tintaketa lanetan, eta teknika ezberdinekin oihala eginez. Eta hortik nik uste dut nire lanean beste pauso bat aurrera egin dudala eta ikusi behar ze gertatzen den. Nire lanetan, nire familiaren parte, nire familiaren historia dago, ez? Alde batetik, aitaren alkandora edo nire ama eta aitaren beste pieza baten erropak batuta, nire aizparen alkandora, eta gero beste alde batetik nire aizpazarrena, orain dela pare bat urte utzi ziguna, omenaldi txiki bat eman nahi izan diot eta bere obra bat ikusi daiteke, entzunez, baina ikusi behintzat bai. Sormen beka eman zidaten eta oso gustora honitzen, laguntza piloa jaso nun, eta bai dela, ez dakit ez, momentu bat hartzeko zure bizian, eta beka hori jasotzen duzu, eta ez dakit ez, zure lana garatzeko oportunitate oso ona da. Eta gero bestalde batetik, egonaldietan, leku badaukazu lan egiteko, oso garrantzitsua iruditzen zaitena, leku eroso bat eta ordu batzuk lan egiteko eta hortan konzentratzea eta ez dakit, nik uste eta artistentzat oso aukera ona dela.